audio. Bai. Bai, bai. Bueno, orduan zer, akademian aurkezteko moduan ikusten duzue? Ez da, luzi isa ez da lurten, eh? Gainea, okela larrei sartu duen sensazioa bakot. Sexu hona, sin más, eh? Nei, geixo, ardurak eta hoz, Virgilio kaka jaten aherketan den eszena horrek. Eta ez da ezer pasaiten. De hecho, premio xopilla bat irabazi daue kakan kontuakin. Eta hainbeste kaka eta txortaldikin, gobernu garrisian filtrua pasauko? Traigo el filtro. Kaka zuretzako ta kaka niretzako, hauxe da gauza ederra mundu guztientzako.